Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaur ere berriz ere bestaz besta programara. Hotza hasi da eguna, freskatue, baina pixkeraka da hartzen goxotasun hoi behar dena uden bestak ongi ospatzeko. Eta gaur Zunbilara hurbildu gara beren santuen egune baita gaurko unten. Eta dantzari aski ederrak, herriko dantzari ikusteko gogotsu gaudelako. Ea zer erakusketa ematen diguten. Plazara hurbildu gara eta dantzariek aiziren prestatzen eta hemen dantzarietako bi, zure izena? Garazi. Eta zuria? Zaira. Bueno, errai duzue pixkat, noiztik aitzen zate dantzan herriko bestetan? Pues ni 5 urtetatik 6. Eta orain zenbat urte batuzu? Ni 14. Eta zu noiztik zabiltza dantzan? Nik 4, ni urtetatik hasi nintzen, eta baina batuta 16. Orduan ja urte desente, ez dala? Bai. Eta baduzola traje berexia edo diferentia, konta iguze pixka badu historia traje honek edo ze bapatzen duzu arropa hau? Bestetan bakarri dantzatzen dugu dantza hau, eta jartzen dugu arropa espeziala, eta traje hau dire zaharrak, dire 19. mendekoak doloko zerbait, eta hori, esaten dugu gordeta armario batean, bakarrik bestetako, eta ez dugu gehiago ateratzen traje hau. Orduan izaten dire traje beretxek eta bakotxak aukeratzen duzein edo etxian dumunetako bat hartzen du? Da taian arabera, badire, ja daude inak, eta zuk, zuk jabazu bat, ni nahiz adibidez bastante alta ez, jabaduz bat niretzat beti gehienetan patuko naizera hori, urtero patuko, eta hola denakin. Zaten duzuela batzutan pikia zuen artean bat poitago delako eta bertzea igual ezain poite? Ba, izaten dugu, ze igual bat ire, taila antzeko hainbat bestidu, eta badire igual 2 pertsona direnak, taila batena antzekoa. Eta igual biek nahi dute bat, eta orduan, no zein ere gildintzaien hobe, eta zeinek espabilatzen duen hartzeko, eta hola. Eskatzen maiozu maestrari, igual mate izu. Orduan maestra baduzu eta nongoa duzu maestra? Arizkunekoa. Eta zenbat aldiz ensaiatzen duzu hastian edo nola egiten duzu zuek ensaiatzeko? Okurritzen zaigun bezala, erraten dugu, adibidez, bestatako, hasi ginen 3 aste lehenago do entsaitu ginen aldi batez dola, eta ja aizerikan hurbiltzen ja entsaitzen ginen hastin ja 3 aldiz dola, ikasi arte ongi. Baina ez zate urte guzien zeharra itzen dantzan? Bai, segitzen dugu urte guzien, oiteko dantza hau bakarrik egiten dugu 3 aste dorrela. Orduan gaurko dantza berexia da? Bai, da urterokoa eta nola badekigun, hasten gara ja, 3 aste, ja, ikasten dugu, egin dugu berriz. Bai, birko goratu. Hori. Eta pixket, esplikatu, gaur ze dantza egiten duzu hola pixke berexia dena bestetako? Gaur da, denak dantza luze bat, da denak elkarrekin egiten dugun dantza bat, eta hasten gara denak filan, eta gero 8koa pixkot, eta gero, jotak ere bai, aninarin pixkot ere bai. Orduan da pixkot berexia eta espezifikoa gaurko eguneko? Bai. Orduan urtea hunditzeketako dantza? Bai, bestiduk bezala da, dantza zarra. Baina, bestiduk ikusita, erraten alda, hemen bazagola jendia kategorikoa gainera duela urte batzuk, ez? Bai, ez dakit hondik atexuzten, jo. Bai, zarrak dire. Eta gero ibiltzezate bertze herritan dantzan edo bakarrik Zunbilan? Ez, Zunbilan, grupo honekin Zunbilan. Zerritara joaten zate batzutan? Gu bertze herritan bai haitzen gara, nola garen, nazten gara Igantzi, Lizondo, Zunbila, joaten gara bertze herritara ere, bai. Eta hitzen badute zugarra, Murdira dola ere joan gara. Bastandarren ere orduen aitua zate dantzan desfilean imaginatzen dut. Bai. Elizondoko bestetan ere dantzatua dugu, arraizen, dantzatua paigo. Orduan dantzari erdi profesionala kasi, Hombre, joa urte haunitz, orduan azkenien tokatzen zaizu batean toki gauniztara. Eta herrian sentitzen zate urduriago edo igual herritik kanpo dantzatzeko orduen? Ez, herrian urduriago ze baduzu jendia ezaguna, eta orduan dantzatu barra duzu, be.
Eta bertzela bestak ongi daiezte, bestondo pixke badago donola. Ez. Orduan gustatzen zaizu juer gaitea, bio lan egin behar dienia aurreko unia. Bai. Ederki. Bueno, ongi pasan eskak, handiz dantzatu eta disfrutatu, bai? Eskerrik asko. Gero hartio, aio.
Dantzariak pastu dire dagoeneko eta txistulari gabe etzen dantzarik egoin. Eta hemen txistularietako bat, zure izena? Maider. Bueno, Maider, zenbat urteia txistu hemen jotzen aitzen zarela? Pues egia erran ez naiz oroitzen, Don Basiliorekin hasi nintzen, pues igual 9-10 urtekin, eta oraindik hemendik segitzen dut, jo eta jo. Don Basilio herriko apeza zen, ez dala? Horixe, herriko apeza, herriko abez batzako hori nagusia, eta txistulan irakusten zigun berak guri, eta berarekin ikasi dugu dena. Eta herriko bestetaz aparte aitzen zate herrin batean jotzen edo hemen bakarrik? Ez, hemen bakarrik ez, gu gara herrikoiak eta hori, jotzen dugu bestatan, eta bertze ekitaldi nagusi batin, festivala dugu hemendik hilabete batera, irailako 22an joko dugu ere, baina ez, horrez gaina herrian bakarra. Eta konta iguzu pixket, herriko bestetan zer rekorrido egiten duzu eta ze gunetan? Guk atzo adibidez, ezkinun txisturi jo, atzo gaita jo ginun, gaur adibidez jo dugu txistu hemen, dantza saioan, eta bihar eginen dugu, Diana saioa eginen dugu gu txistularik. Eta hori izaten da, txistuarekin jotzen ditugun egunak. Zer da errexago, gaite edo txistua jotzia? Txistua urte pila bat daramatzagu gauza bera jotzen eta txistua. Gaita zailegia da, baina poliki joanen gara ikasten. Hori ere arizate hartzen, hori ere txikitatik ikasi duzu gaita jotzen edo duela urte batzu? Ez, orantxe hasi gara, aurtengo otsailean hasi ginen, eta ari gara, kanta batzuk ikasi ditugu, atzo kanta bai jo ginen, eta gero astelenin Dianarekin ere joko dugu, eta ber. Nik ikusi nituen eta erratera dut arras ongi aitu zirela atzo gaita jotzen. Eta bukatzeko zer moduz herriko bestak, ongi gaten dire giro honian? Bai, aitzongi. Atzo, eguraldiak ere lagundu zigun, altxafero botatzeko eta hori, eta gaur egun handia dugu, eta gainontzeko egunetan ere badago zer ikusi eta zertaz gozatu, eta gozatuko dugu. Orduan gaur Bazkari familiarrak imaginatzen dut eta egonezate etxeko girun, ez da? Horixe da, bai, gaur Bazkari familiarra, eta gero tokatza hiltzurra dugu, gero badugu txamukos, ondotikan su artifiziala txugu, eta hola joanen diregunak. Pixko denetatik orduan. Ederki pasa, disfrutatu eta ikusiko gara. Bale, venga, eskerrik asko. Mila esker zuri. Zuri.
Gaurkoan ere zunbilakin akitu dugu eguzki badago girua eta jendia aski alai gu ere bai hemen egotiagatik zuekin berriz ere. Baina zunbilakoa akitu da, bestak ez, beraz badakizue, besta gogoz balima zaudete hurbildu zunbilara, egunero badagolako denendako plan perfektua. Eta zuei agur bertzeik ez zuerteko mileskerro egotiagatik eta laizter arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.